Adverbio funtzioa betetzen duten partizipioak lau dira. Bistan denez, forma hauek oinarrizko partizipioari atzizki batzuk erantziz eratzen dira. Bestalde, adverbioak izanik partizipio hauek aldagaitzak dira, ezin dira deklinatu, eta forma bera erabiltzen da, bai singularrean, bai pluralean. Xavier nekatuta dago. Xavier, Miren eta Euren lagunak nekatuta daude. Partizipio honek ekintza burutuak adierazten ditu eta denborazko balioa izaten du maiz. Eskonduta zegoela jakin duenean, harrituta geratu da. Eskonduta eta harrituta beraz, partizipioak dira. Haupa, Susana, kaleko oinetakoak jantzita aldauzkazu? Ez, zertara dator galdera hori? Ahaztu galdera, zer egiten duzu hor sartuta? Aspertuta zaudela egingo nuke? Aspertuta dago bai, azterketan madarikatu honek erotu egingo nau. Nik badaukat, gorputzakituak pizteko teknika bat. Jakin nahi alduzu. Jakina, nahiko ez dut pa. Nagoen bezala agonda, edoze gauz egiteko prest nago, Kristina. Bota. Entzun adi. Karmeleren fruta den da, irekita ikusi dut. Eta gure oskailua zuri-zuri dago. Erosketak egitea, lasaigarri paregabea da aspertuta dagoenarentzat. Aspertuta baino gehiago kezkatuta dago. Bi arrasterketa daukat. Kezkatuta horregatik? Ikasita daukazu baina gaia? Ikasita bai, baina zalantzaz beteta nago. Oi, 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 Susana, Susana. Hori etxek dira sintomak. Argi asko ikusten dut, Karmeleren gana joateak, hon egingo dizula. Mesedez, Kris, oso nekatuta nago. Leher eginda nago, apurtuta, lehertuta, nahi gabetuta, akituta. Et, ez gero zaman hiri pasa. Hori da partizipio errenkadan eska. Ez zaipa hitz hori. Zer hitz? Partizipio? Zer du ba partizipiok? Ez dakit zer duen, baina ni erotuta nauka. Partizipio gaiztoa. Zer egin diozu Susanari? Ta atzizkia erantziz eratutako partizipioei, ko atzizkia erantzten zaie, izen lagun bihurtzeko. Horrela lortutako formak, izen lagunak izanik, izenarekin erabiltzen dira. Bakearen alde egindako lan guztia, alferrik galtzeko arriskua dago. Atzo erositako arraina jango dugu gaur. Fidatzeko moduko mutikoa da Iker. Emandako hitza ederto betetzen du. Eta izen lagunak bezala deklina daitezke. Orain arte bakiaren alde egindakoarekin ezin konformatuko gara. Atzo erositakoren erdia, usteldu egin zaigu. Mutil zintzoa da Iker, emandakoaz konformatzen da. Entzundako perpausak, ederki asko antzeman duzuenez, erlatibozko perpaus laburtuak dira. Bakearen alde egin duten lanarekin ezin konformatuko gara. Atzo erosi genuen arrainaren erdia, usteldu egin zaigu. Mutil zintzoa da Iker, eman diogun apurraz konformatzen da.